Eta negun kasureko solo beharrik ze negun gitzi hau inberrizeten zan, ez da? Neguen sasoionetan garirek esanen, sasoionetan garirek. Eta gari ere itzeko bere bardin itzen zan makinetu eta gana bardin. Gero naztegu. Zer remolatzak eta horregozak bere negun nintzen direnak dire, edo? Bueno, uden imini baitzen. Bueno, baina negun batu, bai. Nahua eta remolatzea negunek ezuz. Negune ganaduntzeko egitzeko bere, ez da? Irizinik remolatzak eta nahuak egiten da. Bai. Bai, zarri. Bai. Ze orduko neguk bere gaur egun baino gogorrauk ziren, ez da? Ipentzetan da bai ez. Edurregi hau jasa, zikera. Edurregi hau, ez da? Edurregi hau, lehiek eta hotza ez da panizan bai. Edurre bai. Edurregi hau. Zuon denporan urtero itzea hon edurren? Bai. Urtero. Bai. Eta mogostatu lan Edurrek endu barik? Bai. Ukusteko politie baina... Bai, beharrerako. Eta ni igual luzurote ziren, honek nahua usteldu ziren, zarrien. Eta pentsetazen duen, baina badeko zure jatekoa ganaduntzako eta ukustezen duen, usteldu dila eta ez dagoela. Bai. Eta orduan, ganera, klaro, kalefozinorik eta olorik bezan egoten? Beko zuen, ez da, danakan beko zuen ingerun. Ipuinek kontetan, talibezin hori perez, eta antxe.